Pozi gaude eta eskerronez. Euskal gizartearen solidaritatea, elkartasuna, atxikimendua, sostengua, babesa, izbatean maitasuna, gainezka jaso dugu. Egunkari berri bat ere opari. Pozi gaude eta eskerronez bai, eta hala ere ez dugu irabazi. 11 urtez zintzilik eduki gaituzte. Modu bortitzean atxilotu gintuzten, nokturnidade eta alebosiaz. Legez kanpoko galdeketa zitalak egin dizkigute. Torturatu egin gaituzte. Hilabete eta hilabeteetan kartzelan izan gaituzte. Gure ondasun personal eta kolektibo apal apurrak ere, baitu egin dizkigute. Iraindu egin gaituzte publikoki. Atxilotu gintuzten goizalde beretik, epaitu, errudundu eta zigortu egin gaituzte. Gu geuk azaldu behar izan dugu, ez genuela hoben edo errurik. Paradoxikoa badirudi ere, gure erasotzaileek ez dute beharrik izan gure balizko delituak frogatzeko. Errudun egin gintuzten, zigortu eta kitxo. Inork ez du esan oraindik hemen hitz sinplea barkatu. Hemen erasoa egon da, eraso bortitza. Erasotuak egon dira, eta hemen gaude pozik gaudela esaten, zuei eskerrak ematen. Aukera hori ere ez dute beste askok, egin egunkariko kideek esate baterako, 11 lagun daude barruan. Historia txarra errepikatu egiten da ahazten bada, ez dezala ahaztu halakorik euskal gizarteak. Eredugarria izan da, egunkariaren harira gizarteak adierazi duen giharra. Guk ez dugu inoiz ahaztuko. Ez dezatela ahaztu euskal belaunaldi berriek. Eskerrik asko Euskal Herria. Eskerrik asko Katalunia. Eskerrik asko babestu gaituzuen guztioi. Mila, mila esker. Egunkaria libre.